Zarauzko estropadak eta aurten gainera emakume eta gizon den-denak hemen ondorengo jardunaldi hauetan. Hori da, bai jauna, egia esan atariko bikaina prestatu dugu gaurkoako telonero ezibinobiak, kae bat liga alde batetik eta emakumeen bitxan da, eta nik uste, arraun azte buru bikain baten atarien gaudela, gaur giro eharrakin, gaur raziko pixka bat jama amitzen lehenbiziko lantzak, eta kae bat liga honek, emakumezkoanak ere, baina, batez ere kae bat liga honek, helduleku eta interesgune asko ditula, eta guzti jagin etorri bela gaur honea. Bai, noski, Aman Ibañez lankide ere bai, hortxe dugu delegatuen inguruan, berak ekarriko dizkigu protagonisten hitzak. Egunon Amane, nola dira gauzak, estropada atari honetan? Egunon lankideok, egunon ikusentzuleok, zuk esan bezala, hementxe zarautzen gara, kae ligari beharrezko jarraipena emateko, eta nola ez, emakumezkoen Gipuzkoako ligari amaiera emateko, bandera ikurrina Zumaiak eramango du, baina gainontzeko sei traineruentzat ere gaurkoa egun garrantzitsua da batez ere denboraldiari sasoi betez heldu ahal izateko, hori esan digute. Eta kae ligari dagokinez gauzak puri-purian ditugu, erabakitzeko hainbat kontu dira, baita helaren goikaldean zein behekaldean, horre goian, Zierbena eta Lekitxarra ditugulako leian, 3 puntuko aldea besterik ez dutelako, eta bekaldean playoffetarako posturietan kolokan beste 3 traineru ditugulako euren aldeare txikia delari. Beraz, leia egongo da, hemen jokoan gauza asko dituztelako. Ederki Amane, estropada eremuak itxura bikaina du, Ibon Gaztainazpi. Kategorikoa, Mikel? Betiko bagarekin. Betikoa, ondoko itxaso gehiagi ez dakau, baina hemen oiko irudia batez ere lehenbiziko kale hontan, eta hori oan izan da nik, itxas gora, hemen nik usten da, nola olatuak markatzen duen, eta gero bestetik, esan iparra daukaula, ipar ekialdeko puntuakin, eta horrein nik uste, gauza pixka bat berdin diten ditula. 11:17 minututan, Ibonek esan bezala, oraintxe, izan da itxas gora, eta itxas bera, atxaldeko 5 eta 36 minututan izango da, eta emakumeak lehenik eta behingoz, Gipuzkoako emakumeen ligari dagokion azken jardunaldia dugu gaurkoa, eta aipatu behar dugu Zumaiak 48 puntu ditula, zelkapenean, Ibaikak 37, beraz Zumaia matematikoki txapelduna da jadanik, baina noski estropada jokatu egin behar da, eta liga behar bezala borobiltzea izango da Zumaiaren helburua. Bide batez, gero, Euskotren ligari begira, hemen izango dira azken 2 jardunaldiak, larunbat eta igandean, eta hor ere, konfiantzaz aritzeko, eta liga sasoi edo garai hau behar bezala bukatzeko ez da, Ibor. Bai, jauna, ja guztuaren erdialdean gaude, Euskotren liga azte honetan bukatuko zaigu, baina Zarauzko ikurriñare joko nengoa, eta gero, denak pixka bat, burua daukate jarria Donostiko estropadan, eta badakigu aurten Ibaikak eta San Juanek estropa bana kendu diotela Zumaiari, eta alde horretatik, nik uste dut Zumaiak nahiko ditula, batez ere Ibaika eta San Juan, hor tartea eremua zabaldu, eta utzi ez, oango estropada garrantzitsua hoen atarin, beste banderaik eta irabazten. Emakumeak aipatzen ari gara, eta gaur bitxandatan izango ditugu Gipuzkoako ligako azken jardunaldi honetan. Lehenengoan, Bizkaia, Santoña eta Zarautz arituko dira, 3 arraun elkarte lanerako, hain zuzen zerkapeneko apalenak. Eta gero, 4 indartsuenak izango dira bigarren txandan. Zumaia, Ibaika, San Juan eta Orillo. Eta poliki-poliki ari dira, hurbiltzen irtera toki honetara, lehen txandan arituko direnak. Lehen kaletik bizkaitarrak izango ditugu, gaur gainera Libe Soroa izango da, patroi lanetan, bigarrenetik Santoña, Sara Bazkezen agindutara, eta 4. kaletik 3. utxik izango da, 4. Zarauztarrak izango ditugu, Garmendiak prestatutako emakumeak eta hauentzat oso egun berezia. Aurten arraun elkartea ausartu da, emakumeen mailan pausua eman eta nolabait pausu galanta gainera, utxetik hasita eta Tolosako emakume batzuk ekarrita eta elkarlanean eta Zarauztarren izenarekin behintzat hor da, eta
Artola presidente berriaren zuzendaritzak, hortik ere, badu, odol berria, bultzada berria, gogo berria, eta hauen prestatzaile, aurkezpenik behar ez duen gizona Garmendia, eta egia esan demoraldi oso duin eta txukuna egiten ari dira. Eta gaur, salen aurrean. Hasi dira, bandera gorria bera, eta ekin diote, ea bi luze, ziaboga bat, 2.678 metroko lana, eta hortxe dira jadanik lanean, 20. segunduaren zain gara, hortxe da, beraz irtera baliozkoa da, eta ea nola moldatzen diren hauek. Eta urtean nola joan den ikusita, Mikel, nik uste dut Bizkaiak txandau, erosotasunarekin menpean hartu beharko lukela. Nabarmen izan da, Zarautz baino gehiago, eta gogoan dut lehenbiziko asteburuan, Pedreñan eta Donostian Santoniak maila oso apala erakutsi zuela, eta hau gola, a priori, Bizkaiaren txat behar luke txanda honek. Normalean, bai, zelkapenean Bizkaiak 21 puntu ditu, Hondarbia falta zaigu gaur, Zarautzek 11 puntu, eta Kantabriarrak gonbidatu bezala tarteka saldu dira, eta hauentzat egia esan demoraldia bai dela, Zarauztarrak ere debutaria dira, baina Santoñarrentzat berriz ere Kantabriako emakumeen traineru bat uretan izatea, pausu bat izan da, hor dira, Patxi Gonzalezek prestatutako emakumeak, eta lanean hortxe, Kantabriarrak egia esan gora bera handiak izan ditu, emakumeen traineru ligak azken edizio hauetan, bai Gipuzkoakoak eta batipat Euskotren ligak, eta alde hortatik bada bai hausnarketarako garai ere bai, liga bukatu eta aurrera pausoak ematen ari diren, egia da Gipuzkoan elkarte gehiago direla, pausuak sendoagoak izan direla, baina Bizkaian bat osatzeko eta Foru Aldundiaren laguntzaz eta lan asko, Kantabrian ere argi dago, eta Galizian ere deno dakigu zer gertatu den, eta azkenean Euskotren Ligan nola ez duten ordezkaritzarik izan, Donostiako banderari begira bai, baina elkarlanean eta han adibidez Galizian orain udan trainerilen liga egin dute. Beraz, Ibon, hausnarketa beharrezkoa da alde hortatik. Bai, ni bat nator zurekin, hemen ikusten dena da dagoen azpiegitura apurra, esan nahi dut, Gipuzkoan dagoela, Zumaia, Orio, Hondarribia, Pasaiak eta Gipuzkoa izan da tradizioz eta, arraun arrobiak egin zaindu duena, eta emakumezkoen kasuan ere, horixe nabarmen ikusten ari da. Zer gertatu den, nik uste dut, Getaria Tolosa joan denean, ligatik atera denean, Galiziarrak etorri denean, lehiaketaren maila eta errespeto osoz dioz, guztiekiko errespeto osoz diot, jetxe egin dela, eta nik uste dut alde horretatik, iaz baino, Euskotren Liga apalagoa ikusten ari garela. Eta urtea bukatuta, zerbait pentsatu beharko da. Bueno, bien bitartean hementxe ditugu. Lanean, Bizkaia, Santoña eta Zarautz, eta behar bada pentsa daiteke Bizkaitarrek txanda kontrolpean izan behar dutela, eta burruka hor Santoñak emana izango duela herriko Zarautzko arraun elkartearekin lehian, ez da, Ibon? Bai, hori da, orain irudia beten eta ikusten dena da, esate baterako, bai Santoña eta Zarautz, arraunean txukun kontuan hartuta, aurten hasitako jendea dela eta nahiko txukun, batera joz, hor mugimendu askorik ez, baino pixka bada, eta gogoan dut Santoñak Donostian jokatu zen estropadan uztailean ikeragarrizko lanak izan zituela, traineruak gogortzen bakarrik eta pala batera jotzen eta alde horretatik askoz ere txukunago ikusten dira, eta orain iruditan daukagun Zarautz ere, arraunean ikusten da, ez da oraindik falta dela, baina txukun eta alde horretatik emandako pausua eta egindako lana ikusten da. Eta hemen Bizkaitarrak galban dute prestatzaile, eta hor tartean beste gizon handi bat ere bada, azken aste hauetan haiei laguntzen aholkuak ematen, Norberto Torres Txirri, patroi handia. Tentatu omen dute, esan dit lehen kaian egun ematetan patrontzan jartzeko, baina ez dela bere garaia, dio. Zer den arraz, patroi handia. Zer den arraunaren arra barro sartuta eukitzea, Iaz ez, baina 2011an Kaikurekin aritu zen, Josue Luis Kortari laguntzen,
estropadero biak zodiaken ibiltzen ziren, eta erretiratu egin behar zuela. Fitxa eta guzti, adespada. Hori da, eta erretiratu egin behar zuela, eta begira, 60 gehiago urterekin, eta ez dezagun ahaztu, Txirri, patroia handia izan dakoa dela. Kaiku, kortaren kaikuko lehenbiziko aro hartan. Handienetarikoa, Ibon. Okerrez panago, 4 kontxa irabazitakoa. Eta, garaia markatu zuena, eta bar. Eta ikusten ari naizen beste kontua da, Mikel, hor, estropada polita ikusteko, giroa dagoela. Begira treneroaren aurrea, handirik ez, baino, gora eta bera nola da bilen, eta hori azkarrago joango diren treneruak, hor, saltoka ibiliko dira. Zambuluka, dudarik gabe. Eta paparian gero, eta bueltakoan, olatu hori, ikusten den hori, handi ez da, baina olatu pikoa da, horrez errezen nahi du. Treneruak goiti bera jarriko duela, eta olatu azkarra izango dela. Eta alde horretatik, nik uste dut, zorionekoa gaudela. Bai, hor garbi ikusten da, dauden bagatxo horiek eta horiek ikuskizun ederra emateko modukoak dira. Handira Bizkaitarrak, balizaren bila, garbi, errentatxoa badutela, antzematen dugu, eta berehala izango ditugu datu garbiak, hor krono bat gelditu dute, 5 eta 57an. Bizkaia 9 segundora, hemen estropada txukuna egiten, Zarauztarrak ustekabea. Tartea momentuz 9 segundokoa, eta hor kanpokaldean ikusi egin behar dugu, erreferentzia, Kantabriarren erreferentzia zenbatekoa den. Orain arteko estropadetan argi ikusi da Kantabriarrak urruti ibili direla. Orain 13 segundoko atzerapenarekin egin dutela adirazi berri digute. Eta 6 eta 30eko denbora. Beraz, diferentziak hor dira, 5 eta 57 Zarautzentzat, Bizkaiak 6-0-6 eta Santoñak 6 eta 30. Orain poparian ze gertatzen den, orain estropada oso ezberdina izango baita Ibon. Bai, jauna, eta hor ikusten ari nintzena da, Mikel, Zarautz, 39 palatik, jetxi gabe datorrela, Bizi-bizi arraunean, luzegi egin gabe, baina batera joz, eta bizi arraunean. Eta nik uste dut, Zarauzko emakumeentzat oso pozgarria eta handia izango litzakeela, naiz eta estropada ez, baino txanda irabaztea etxean. Zarauzko emakumeak beraz lan dotorea egiten eta ea orain bigarren luze honetan segertatzen den. Gogoratu, Zarautzen garela, Zarauzko Arraun Elkartearen ikurriña da jokoan, Gipuzkoako emakumeen ligaren azken jardunaldia dugu, Liga Zumaiarentzat izango da, baina bigarren posturako adibidez, Ibaika eta San Juanen artean, puntu bakarra dago hortartean eta hori gaur bertan argituko da. Eta gogoratu gero bigarren txandan, lehen kaletik hori izango dela, Ibaika bigarrenetik, Zumaia hirugarrenetik eta San Juan laugarrenetik. Aurrera mane. Bai, Bizkaiko ordezkariarekin, Pedro Ruizekin naiz. Egunon, Pedro. Buenos días. Bueno, no sé qué tal está siguiendo la regata. Parecía que Vizcaya iba a ser la favorita de la tanda. De momento, Zarautz por delante. Bueno, hemos venido hoy con lo justito. Las chicas están un poquito cansadas. Vamos a ver cómo acaba. Creo que al final recuperaremos. Estaremos ahí con ellas, seguro. ¿Qué objetivos habíais planteado antes de la regata? Pues como toda la temporada, venir, remar, ir aprendiendo y que se vayan haciendo las chicas. Y bueno, el año que viene un pasito más en toda esta historia. Mucha suerte. Gracias, agur. Askotan ordezkariak entzun da, esaten dutenarekin da esaten ez dutenarekin atera behar dira ondorioak ez Ibon, eta kuadrilla borobiltzeko eta osatzeko askotan zenbat lan, ez da? Lan handiak, badakigu aurten Bizkaitarrak ere beste trainero asko zela lan handiak izan dituztela, baina uretan dira eta behon deiela hori ere. Eta ipatu nahi nuke aurten behin baino gehiotan esan dugu baino, Bizkaiko emakumeek daramaten ontzia Kaikurena dela, eta da, Kaikuk Amilibiari erositako azken modelo zaharra. Bai, hortik aurrera modelo berria, platanitoa deiturikoa erosizion, eta emakumeek darabilte traineru hori, eta traineru berria dago. Gira, Zarautz olatu. Eta orain ere estropadaren buruan datozela esan daiteke. Eta arraunean, Miguel, motxantxean ikusten dira, baina batera joz, eta anguloak eta nahiko txukun daramatzate. Eta
Bizkaia baino 3 pala, sarriago jotzen ari dira. Bizkaiari 36 pala terdi, 37 hartu dizkiot, eta ikusten da, lehenbiziko kale hortan begira bizkaitarrak, hor, lantzak alantak edo lantza oso politak hartzeko modua izango da. Orain zuloan, biak zuloan, eta Bizkaiari orain begira. Nola altxatzen. Zarautza lehenbiziko kalera, Bai, eta orain ere momentuz esan daiteke gutxienez 11 bateko errentarekin datozela Ibon. Bai, nabarmen aurretik. Zarauztarek estrigurrera jotzea erabaki dute. Santoña oso urruti. Santoña urruti. Zen erdi bat traineruko atzerapenarekin garbi atzen. Bestetik espero zitekeena. Lehenbiziko asteburu hartan, Pedreñan eta Donostian maila oso apala erakutsi zuten. Eta bai, egia esan urruti. Eta Zarautz eusten. Behar bada diferentzia agian zerbait gutxituko zuen Bizkaiak, baina eusten ari dira zarauztarrak eta garbi datoz aurretik zaleen txalo artean. Txalo sorta ederra haientzat. Eta begira zarauztarren maniobra, hemen askotan ikusten dena, 4. kaletik lehenbizikora. Zergatik, ura bera azten denean, orain bezala, ura dagoeneko buelta hartua dago, lehenbiziko kalean gehiago markatzen du, eta olatu horrexen bila etorri dira, Zarauzko neska. Oso estropada txukun egiten ari dira Garmendiaren emakumeak. Aurten lehen aldiz Zarauztarren enbata emakumeen mailan lanean, arantxe bisi-bisi. Eta Getaria eta Tolosa bakoitza bere aldetik joan eta gero, Tolosako emakume batzuk ere bai. Zarauzko traineru hau indartzeko eta azkenean Bizkaitarren aurretik izango dira. Eta toparian txukun. Zalen txalo artean antxe dira Zarauztarrak. Estropada ederra egin dute. 11 eta 40. Eta orantxe Bizkaitarrak 11 eta 49 denbora markatu dutelari. Eta hor dator Santoña. Bigarren kaletik egin dute lehen luzea eta orain lehen kalera etorrita. Hemen ditugu lanean. 28 pala terdian, Santoñarrak, baina arraunean, begira, oso motx, palak uretan egiten duen rekorridua bilbidea, oso laburra, eta orain nekearekin batera, begira, korputzak postura galduta, bat okerrok errinda eta batera jo ezinik. Hasi berrien, lanak dira horiek. Hori da, lehenengo ikasgaia, ez da? Hori da, ofizioa falta, Erritmoa, elkarrekin lanean, batera txukun. Batera jotzea batez ere, batera jotzea. Nekea etortzen denean eta gorputzaren posturak eta batera jotzea eta horri eustea. Amaitu dute Kantabriarrek ere, minutu bateko atzerapenarekin. 12 minutu eta 54 segundo, horixe denbora Kantabriarrentzat. Emakumeen lehen txandan beraz, Zarautzek lortu du garaipena, 11 eta 40, Bizkaia bigarren, 11 eta 49, Santoñak 12 eta 44. Bai, Koldo Garziarekin, Zarauzko ordezkariarekin naiz, egunon eta zorionak. Egunon, eskerrik asko. Bueno, ez dakite hasieran espero zenuten txanda irabaztea, ezurtzekoan harrapatu zaituzteten zeueri ere. Bueno, egia esan ondo izian eskak tempora aurrian, ondarri bilanda Santoñan aurretikan, Bizkaiakin nahiko justu eta, bueno, ondo polita estropa etxian jolazten egea, aurrengo aldian eskan traineroa eta atzala, eta bueno, la Bizkaia itanda irabazti etxian, egia esan oso positiboa eta guztua, gara pentsatzen eskak, berriko ditzen godu baiekin, baina ondo, oso guztua. Eta metik aurrera batez ere, indarra emango diela, ezta? Bai, espero baiet, guain estropa falta zaioe, ja kontxako klasifikatoria, eta bueno, gogoakin jute baia eta gaur bezalako estropaite bau, behintzat estropa txukuna eta guztua, oso guztua. Zorionak. Eskerrik asko. Koldo Gartzia. Eta orantxe ari dira hurbiltzen bigarren txandan arituko direnak, nolabait esateko denboraldi honetan emakumeen ligetan goiti beran nagusitzen ari diren arraun elkarteak. Lehen kaletik Orillo arituko da, bigarrenetik Ibaika, hirugarrenetik Zumaia eta laugarrenetik San Juan. Eta batipat alde batetik banderarako lehia dago burrukan, Zarauztarren denbora hori hobetzeko hor lehen erronka dute, eta bigarrena Zumaiak
Liga irabazita duela kontutan hartuz, bigarren posturako dagoen burruka. Ibaikak 37 puntu, San Juanek 36, Ibon. Polita borroka, puntu bakarrean bi ontzi horiek nola dauden, San Juan eta Ibaika, eta ia zer gertatzen den, biak eman dituzte argudioak, pentsatzeko trenero sendoak direla, eta bata bestearen aurretik, iritsi daitezkeela. Baina, bueno, aurten danetik ikusi dugu San Juan eta Ibaikaren artean, eta Ibaika nik uste dut, momentu oso honean dagoela. Larun baten estropa egin zuen Hondarribian, San Juanek bai igandean, pasaian, bilduzetan eutsi zion, Zumaiari, bi segunduan, eta hirugarren luze hartan eman zuen behin betiko kolpea. Erne, Ibon, bandera txuria gora, Zumaiak. Bandera gorria orain, bera eta hasi da. Hasi da bigarren txanda, eta zuk esan bezala Ibon, test garrantzitsua, liga hau erabakita dago, gero asteburuan Euskotren Ligaren amaiera hemen zarautzen, eta emakumeentzat gero etenaldi badago lehiaketari dagokionez, prestatzeko Donostiako banderari dagokion sailkatze estropada hori. Hori, nik uste dut hori dela kontua, ikustea, San Juanek eta Ibaikak behin aurre hartu diote Zumaiari, aurtengo dominatzaile argiari, eta nik uste dut Zumaiak orain, atxeden hori baino lehenago, hor markatu behar duela, nola izateko territorio eremuan markatu egin behar duela. Eta hemen hori jotarrak, aurten estropada pare bat egin dituzte honak, Ibaikari irabazita eta bar, eta hauek ere nahiko dute, azken estropadetan ematen diren maila hori, pixka bat ondu, hobetu, eta Ibaikari arrimatu. Bai, eta hori jotarrak hor lanean ikusita, esan behar dugu Getaria Tolosa Arraun elkartea osatzen zutenak, batzuk Tolosakoak zarautzen ari direla, eta Getariako beste batzuk hori joan ari direla, eta gogora ekarri beharko dugu, 2010an, Gipuzkoako Ligako azken jardunaldi izanik hau, Getaria Tolosa lortu zuela garaipena, eta 2011 urtean bigarren edizioan ere bai. 2012an Zumaia lortu zuen garaipena, eta aurten ere, estropada baten faltan, Liga Zumaiarrentzat. Eta hemen Ibaika, eta hauek bai, beti gogora, pausu galanta eman dutela. Ez bakarrik bandera ofizial bat lehen aldiz irabazi dutelako, baizik eta burua sartu dutelako, eta lehiakortasun hori erakutsi dutelako uretan. Bai, eta talde fidagarria dela, demostratzen ari delako. Urtea hasiera kosta egin zaion, diotuan udara hasieran, ze jetxira bat irabazi zuten, Lekitxarrek antolatutakoa, baina orain pixkanaka, gero eta estropada gehiago egiten ari dira, eta larun batean egin zuten ez da kasualitate izan, eta Zumaiarrak, babor eta estribor, nahiko aurkari izango dute. Horiek Euskal Herriko aurkariak, eta gero Galiziatik etorriko dena, Donostiako banderari begira, hango palmarezean, goi-goian dagoena. Ea Galiziarrak, negarriz hasi zaizkigu, esan ez direla asko ibiliko eta bar, eta beraz, Euskaldunok kontuz ibili beharko dugu Galiziarrekin. Beti bezala, kontuz, eta bati bat emakumeen maila. Bueno, gaur iraztortza, San Juan darren ontzian patroilanetan, eta hortxe ari dira, laugarren kaletik Oterok prestatutako emakumeak. Eta hori bezala San Juan darrak, bizi, 38 pala eskasean, adek irteera, treniru dena bezala, bizi jotzen dute, eta nik uste dut, irteerako erritmoa, pixka bat luzatu egiten dutela, eta arraunketa zabaltzera baitxoin egiten dutela, eta abek ez. Zumaiarrak berriz ikusten da, San Juanekin, Ibaikarekin, eta gainerako hiru treneruekin konparatuta barkatu, uretan arraunak rekorrido gehiago egiten duela. Mira, nabarmena da eta ritmo aldetik ere, lasaien beraiek ibiltzen dira. Hemen Ibaika, eta gogoratu, Zarauzko Arraun elkartearen ikurriña hau irabazteko, 11 eta 40 dagoela langa. Zarautzek, etxeko Arraun elkarteak denbora hori erabiliz egin bai ditu lanak, itxas 1.000 eta erdi lehen txandan. Bigarren Bizkaitarrak izan dira, ia 9 segundura, eta minutu bat eta 4 segundoko atzerapenarekin Santoña izan da, hirugarrena lehen txandan. Hor garbi ikusi da, lau treneruak eta aurretik parte hartu duten hirurak aurrea, nola daramaten garbi, zan nahi dut palkari gabe, pestañatxori gabe, movimentu pixka bada, baino ura sartzeko arriskurik ez da ikusten, hor bisutzik eta ez da ikusten,
eta beraz, entrenatzaileek guztiek erabaki dute, ba, aurrea garbi eraman, eta palkek ez dute karga handirik, bai, pestainatxoa esan izango du, kiloa eta libra bat, baldin badu, gehiago ez. Baina, behar ez denean, ez da behar, Batik bat emakumeentzat. hori da, Aurrekoarentzat eta ziaboga garaian hori da. oztopo bihurtzen da. Askotan, palkaren arazorik handiena izaten da, eta entrenatzaile asko ez jartzea erabakitzen dute, ziabogan, bueno, ba, aurrekalarien lana asko oztopatzen duelako. Eta horregatik itxaso txarrean eta bar, txarrean esan nahi dut, palka handia jartzen dutenean ikusten dira ziaboga alrebez askoak. Bosgarren minutura goaz, Zarautzek lan erditan 5:57 denbora markatu du. Eta arraun giro antzematen hasi dela, eta TKeko treneru batzuk ere ikusi ditugula, Miguel, atzo eta gaur hemen entrenamentuak egiten. Gaur bertan, Getari aldean bazan mugimendu ederra. Bai, Portugalete, San Pedro, atzo Hondarribia ere hemen izan zen, eta bueno, ba, denak ari dira pixka bat prestatzen, ba, test handi hau. Hori jotarrak ere bai, atzo eta gaur. Handa Zumaia. Antxe duzu Zumaia bera. 5:35. San Juan, baina uste dut aurrekoak arazoren bat izan duela, San Juan eta Ibaika 2 segundoko tartean dira. 5:40 San Juanentzat, Ibaikarentzat 5:42. Ja, gero errepikapenen bat ikusteko moduan garen. Oker espanago, horra arraun bat ikusi dut, egan. Eta orain hori jo. 5:46. Zarautzek, baino, segundu bat gutxiago. Lan erditan beraz, Zumaiaren abantaila. Hor baga garbia dago, txikia baino garbia, poparean jotzeko. Ea orain ba, poparian, San Juan eta Orantxe hori Ibaikaren jo, artean, ea zer gertatzen den. Hor, esaldu espaldekoa galdu, San Juan Garron aurrekoak, Miguel, iruditzen zaitezta garrela, kanpoan behintzat, uste du ziabogan Juan egintza dira. Itekena da, bai, hor ez da ikusten. Arraun bat ikusi dut egan, hor argi da. falta du eta arazoren bat izango zuten, San Juan darrek. Orain txolatu da, begira, orain txolatu da, eta horri jo behar zaio aldela behintzat, horrek ematen ditu egoak, barruraka. Eta hemen dira Zumaiarrak, agore Osororen agindutara. Gaurko eguna oso lasaia da Zumaiarrentzat. Gogoratu, liga irabazia dutela, azken jardunaldi honen atarian jadanik irabazia zuten. 48 puntu orain artean, Ibaikak 37, eta gaurko garaileak 7 puntu bilduko ditu, beraz deskalifikatuta amaitu arren, ez luke arazorik izango Zumaia. Eta gaur ere, ez dira banderaren lehia horretatik urruti ibiliko, favorito nagusiak, demoraldi honetan estropada guztietan, oraingoz Galiziarri gabe behintzat, Zumaiarrak izan direlako. Hori bai, distantzia txikia dira, aurrera mane. Bai, San Juan egordezkariarekin, Sabira Arrarrasekin naiz, egunon. Kaixo, egunon. Bueno, zein helburu jarri duzue hasieran, estropada hasieran? Bueno, helburua beti bezala erabaztea, ez? Eta aldan txukunena egitea. Beti garbi edukita zen olako areria dauden, ez? Bai, Zumaia liderra dela, eta Ibaikare bai. Hori ezin dugu utzi ere, ez? Baina, bueno, helburua beti garbi izaten da erabaztea. Orain lehian Ibaikarekin, imaginatzen dut, bigarren postuaren lehian egongo zarete. Bai, hor daukate beraiek Hondarribian gertatutako istripuaren ondoren, puntua abantai hori, eta bueno, helburua ez Ibaikari erabaztea baizik eta Zumaiari ere bai. Eta bueno, bitartean ere bai, erabaziozkeo sorionezko izango litzake Karmele atatzen dalako, eta gure delegatu Arantxari opaintzea estroparau bere urte betetzea direlako gaur. Zortean. Eskerrik asko gaur. Ea San Juan darrek eguna borobiltzerik baduten. Errepikapen bat ikusten ari gara orain. Ziabogakoa. Hor da rauna, bai. Bai, joan egintza jo. Egan aurrekoak. Eta orain zuzenean ikusten ari naiz Zumaiarrak
bigarren kalera etorri eta garbi datozela estropadaren buruan, errenta hundiarekin. Eta ez dakipa ez oteri diren, oraintxe gainera tartea zabaltzen. Den hori ditu zai San Juan darak eta hurbilago zeudela. Ez da, larrigarria, San Juanek hartutako erabakia, bere kaletik dator, aukera garbia izan da, gutxienez... Hori, haze gaia bota dugun, Mikel, laugarren kalean zarautzen zer egin. Denetik ikusia gara hemen, laugarren kaletik zeharkatu eta bandera irabazten. Bai. Hori bera egin, bandera galdu, laugarren gotik kalea mantendu, bueno, abe bintzak... Gaurkoa ikusita, begira orain, Ibaika olatutxoa aprobetxatu eta hala ere hirugarren dator, Hirugarren dator eta Orio laugarren. Gauza bat garbi dago, hemen lehenbiziko kalean olatuak gehiago markatzen duela. Olatu pikoagoa dela eta olatu azkarragoa izango dela segurazko. Nik gaur ez nuke zalantzarik izango, baina nien nahi zentenatzen. Lehenbizikora bezala. Bai. Begira orantxe Zumaia. Bai, hau 0 kaletik sartzera da. Zumaia aurretik da, jaun Andreo. Bigarren tokiari eusten San Juan, hirugarren Ibaika, eta laugarren Orillo. Orain txolatu banean, Zumaia. Zumaiarrentzat beraz, liga, borobiltzeko aukera ederra. Eta nagusi, txanda irabazi nagusitasunez. Zarautzek 11 eta 40koa markatu du eta aixe hobetuko dute krono hori Zumaiarrek. 3 bat treneru, bai? Olatu gainean gainera, begira, olatu gainean elegante nola sartu. Eskua gora Nagore Osorok, zorionak Zumaiarrei, bandera bai eta liga ere bai. Argi, bai? 10 eta 47. Ibaikari olatu etorreko zaiota. Bai. Ibaikari olatu etorreko zaio. San Juan, Ibaika, San Juan eta Ibaika, baina tosta pare bat besterik ez. Ibaika ere ona etorria, Mikel, 0 kalera. Ikuste maniobra hori egokiagoa izan dela, baina hor entrenatzaile bakoitzak erabakitzen du eta gero uretan patroiak eta zerbaitagatik izango da. 11-0-3 San Juan darrena eta euneneko bat. Eta Ibaikak 11-0-3 eta 72 eunen. Eta orantxe hori jo, 11 eta 28 Orioren denbora. Beraz, bigarren txandako 4 ontziek hobetu dituzte lehen txandakoen denborak. Zarautzek 11 eta 40an irabazi du lehenengo txanda eta orain Zumaiak 10 eta 47ko kronoa markatu du. Garaipen garbia Zumaiarrena, sendotasun handia erakutsi dute liga osoan eta gaur azken jardunaldian ere bai. 15 segundo koska ederra da eta honek Zarauzko estropadari begira eta Euskotren Ligako azkeneko bi jardunaldiak prestatzeko eta ikeragarrizko konfiantza emango. Eta batez ere arraunean eman dute sentsazioa, San Juan eta Ibaika baino lasaiago, sendo bate presari gabe eta ondo Zumaiarrak gaur. Ez du ikusi izan ditugu, aurten urtean, behin baino gehiotan, baina gaur ez. Gaur ondoroso irabazi dute. Bai, Luis Mari Osa Zumaiako presidentarekin naiz, zorionak Luis Mari. Bai, eskerrik asko. Bueno, liga bakarrik ez, bandera ere bai, neskek ez dute utxe egiten. Ez. Fuerte da bez, danen bila. Bueno, eta hemen orain ez dakite neskek pentsatu duten dena irabazteko gai direla denboraldi honetan, ez dakite horren kontzientzia badute. Bueno, hoezen pixkanaka, disfrutatzea zein deuna, asko egin deu. Bora borobila egiten nahi da guain arte, txapelketak, liga, Euskotrene bideruta dakau. Eta gero guazen, urrenguen bila, baina presioa sartu gabe, behi nahiko badaketa. Favorito bai, goguare bai, indartzu, baina respetua bestiei. Zorionak. Bai, eskerrik asko. Apartasunez, Osa jauna, hori ikasi behar den lehenengo legea da, ezta? Errespetuz eta hemen ez dela inor, auzokoa baino gehiago, uretan frogatu behar dela, eta frogatu arren, gaur aurretik hartu arren bihar gauzak alda daitezkela ibon. Hori da, eta estropadak beti dioguna badakigu. Estropadak irabazi uretan egin behar dira, eta kalantak ikusiagoak era, eta estropadak itsasoan jokatzen dira medio aldakorra, hemen naturaren legeak agintzen dute, eta hemen tortileak egun batetik bestera azkar ematen du buelta, eta esate baterako. Orain falta diren estropadak begira. Zarautz eta Donostia zer ez dugu ikusi.
ze voltereta eta azkeneko minutuan, 2 minutuan, estropada goiti bera aldatzen zenbat alde ikusi diren, eta alde horretatik iruditu zait, ondo egoki eta zur jardun dela, Zumaiarren ordezkaria. Eta orantxe doaz, Zumaiarrak Jende pixkat ere, torri da. banderen bila. Eguraldi ederra gaur hemen egun pasa egiteko Zarautzaldean, hondartza gainezka, orain gainera itsasgorarekin eta hortxe, goxo, epel denak, mendialdetik buelta bat eman da gero itsasberarekin bainu bat hartzeko ere egokia. Goizetik gaina, jendea zautzen. Getaria aldera hurbildu garenean, goizean 9:00 eta jende asko bere paseotxoa ematen eta gozatzen, parajeaz. Eta hortxe doaz, Telmo deune ontziko emakumeak, bandera bila. Egiran nagorek, arraun luze askoarekin, Egira. Hori fibrak ekarri duen beste aurrerapen bada. Harina denez, arraun luzeak gehiago ez du pixatzen, eta arraun luzearekin aritzen da. Legezarrean. Garai batean egurrezkoak eta zirenean, arraun luze hartzen zen itxaso handia zenean bakarrik, baina itxaso honak gaur bezala dagoenean motzarekin nahikoa da, uretara ondo heltzen delako eta harinagoa delako. Eta orantxe, Ilarramendi jaunak, Zarauzko alkateak eman dio, bandera, Nagore, Osorori. Ligako garaipena beraz, Gipuzkoako emakumeen ligaren 4. edizioa, Zumaiarentzat, baditu 2 jadanik palmarezean, 2012an garaipena, egia zan Zumaiarentzat egun ederra da. Zer den, Banderak astintzen posi. Bakarraren faltan, banderak binaka astintzen. Goza desatela, arraunean eta urte asko daraman jendeak dioen bezala, bandera bat irabazteko asko eta asko galdu behar direlako. Hauxe da beraz, emakumeen lehiak ekarri diguna,